Bermeoko udalak Martillo Moian aisialdirako gunea zabaldu zuen uztailaren hasieran. Urtetako herritar askoren eskaerari erantzuna eman da. Uda garaia pasata, itxi egingo da ostegun honetatik aurrera 3 hilabetetan zehar irekita egon den gune berria. Bermeoko alkate Aritz Abaroak lehendabiziko urtearen balorazio oso positibo egin du, datorren urtean guneak izan duen harrera ona ikusirik, arazo berezirik ez badago, berriz zabaltzeko asmoa dagoela adierazi du. Eremu honetan, bainatzea udalak Eusko Jaurlaritzako portu eta itsasgaietako zuzendaritzarekin sinatutako hitzarmenari esker izan da posible. Lehorreko eremurako 680 metro kuadro mugatu dira uda honetan. Uretan ordea, bainu eremurako 2377 metro kuadro gorde dira, bertan igeri edo jolasteko eta gunea baliza bidez markatu da. Gainera, bainuguneak Gurutze Gorriko sorosleak izan ditu eguerdiko 12 arratsaldeko 7 eta pantalanean erabiltzailea modu seguru eta errazean uretara sartu eta ateratzeko eskailerak jarri dira. Aritz Abaroak, Bermeoko alkateak adierazi duenez, oso pozik daude aisialdirako gune berriak izan duen harrerarekin, herritarrek egin duten erabilerarekin baita ere. Bermeotarrok bainurako beste aukera bat izan dugu aurten, horixe esan du. Aurtengo uda COVID-19 gogor markatu duen uda izan da, herrian bainatzeko toki ezberdinak izateak asko lagundu dularik. Horixe alkate Aritz Abaroak esandakoa. Erabiltzaileek ekarpen asko egin dizkigute uda honetan, esan du Abaroak, eta gure helburua, Bermeoko alkatearen helburua eta udalaren helburua, herritarrei eskaintzen dizkieten zerbitzuak hobetzen joatea izanik, horiek kontutan izan behar dira datorren urtera begira. Aisialdirako gunea beraz, ostegun honetan irailaren 17an itxiko da, ostiral honetatik, hau da, irailaren 18tik aurrera bainua portu guztian bezala debekatuta egongo da gune honetan baita ere.